kolorekin, ze jarreratan, ze jostaiukin, ze generotan sartu. Esan ziguten umeak ginenean, ze itxurakin, ze kuadrillatan, ze gorputzekin, ze gaiolatan sartu behar geran. Esaten diguten denak entera daitezela, hemen dena ez dela, eskemek dioten bezala, entera daitezela. Gu askeak izateko jaio garela, beti zuti, beti aurrera. Nortasuna da jarrera, dugun bezala bizi dugu bizia. Urdina rosa zuri batez edo guztiak. Nor bere eran, nor bere martxan, nor bere gustokoarekin arrutan. Zer da, azkura ematen dietena, entera daitezela, hemen dena ez dela, eskemek dioten bezala, entera daitezela. Gu askeak izateko jaio garela, beti zuti, beti aurrera. Nortasuna da jarrera, barruan dagoena da, egiten gaituena. Ez galdu denbora, ez begiratu ikusten denera, ze barruan dagoena.